Landare estratuak hirutan zatitzen dira: belarra, zuhaitzak eta zuhaitzak. Berriz diota, identifikatu zure azterketaren eremuan 3 landare estratu hauek dauden, 2 edo bakarra. Belar estratuarekin batera dauden zuhaitzak edo zuhaitzak ganatuarentzako babesa dira, eta nitxo ekologiko berriak sortzen dituzte, airearen mailan zein lurpean organismo ugariren bizitoki izan daitezkenak. Konparatu zure neurketaren emaitza oinarrizko adierazleen taulako erreferentziazko balioekin. 3 estratuko balioa adierazleen sortziaren parekoa da. 2 estratuk 5 puntu balio dute, eta estratu batek 2 puntu.